lanera. Hori da, Esan hori da, bueno, dezagun. gaur arazo tekniko batzuk daude agian, zuri bakarrik. Hori zu iruditzen bideo seguridad audioa, baina dut irratiz ondo zen, eta ala egin. No, Zer eh, no, ikasturte honetan ere, ostegunetako da, hementxe ere egon dira sustatun, mhm, arreta pixkat jarriz eta aldez aurretikan kargatutako batzuekin, abuztuan ere egon zan jarduna, pixkat egun gutxiagorekin, artikulekin hor jarraitzen dugu. Eta hori ditugu, hori da. Bueno, lehendabizikoa aipatzen hasiko gea eta bota. Twitterren ingurukoak ekarriko dizkizu. Bai, bueno, Twitter orain dela 2 urte erosi zuen Elon Musk, iaz izena aldatu zion, inola urte bete, Mm, itzen zela badakigu, eta halako giro batean nabaritzen da, mhm, batez ere Elon Musk aliatu dalako Estatu Batuetako hauteskunde kanpainan Donald Trumpekin, eta haren aldeko diskurtso supremazistak, filofaxistak, mhm. eta ustez askatasun haren alde, egetan, jarraitzea meretzake jendea eta zerbitzuak Badago. oraindik daude, baina Mhm. bueno, giro gainbehera doala delako, alternatiben analogiko bat genuen, Bai, hori esan eta behar nizun, badaudelako alternatibak baita ere, bai, ezta? eta aipatuko ditugu, eta gero eh, burukide izandakoak, zure pixkat uste apartatuago dagoela, alderdi sozialistan, horrek ere atera proposamen bat bota zuen, pixkatola txisteratik atera eta untxi bat, Twitter publiko Europar bat egin behar zela. Bueno, ikusiko aipatuko ditu. Gero baloratuko dugu Eta hori, gero ezta? Odon Elortzari egurra nola eman dion beste batek ere, bai, hori gaur argitaratu dugu. Bat. Twitterren ari dagokionez, 3 alternatibari buruzko artikuloa publikoen, hor dago Bai. abuztuko mezuetan, lehenengo horrian horrengo da, eta aipatzen dira, ba, bueno, zerbitzuen aldedik antzekoenak direnak. Vale. Gero, ba, Instagram eta Facebooken, ba, jentea ere badabil, baina hola erantzunak eta iritziak Mhm. hitzak esan nahi du ariak. Askotan mezu hauek nola arilkatzen diran, Bai, erantzun bat, eta bai. edo norberak ari bat osatzen du mezua Eta hori gehiagorekin. jarraipena da, bai. Mhm. Bueno, zerrea, teknika hola, pixkat karrera egitetelako abantaila batzuk ba omen dituzte, alderatuta Twitterrekin. Gure laburtzeagatik, ba, Hala ere, Luis izan, Barkau, ezagunena orain arte behintzat Mastodon, ezta? bai, euskerazko instantzia batzuk dituelako, eta Mhm. gomendatzen hori esango dugu. Horixe. Bueno, Mhm. gainetik aipatzeagatik. Threads da Facebook Meta izeneko enpresa handiarena, Vale. eta parametro
ireki eta on batzuk esateko, baina, bueno, Twitter bezala erraldoi teknologiko batena da, eta susmoa, pues, hortxe dago. Blue Sky, enpresa txikiago, Estatu Batuetako milionario batzuek sortu dute, Mhm. holako kontu batzuk ere badaude, Vale. baina gomendatzekoa Mastodon. Eta Mastodon ez dago bat bakarra, da federatutako instantzia ezberdinak, software librearekin egina daude, Bai. eta sartzen bazara Mastodon batean, eta euskeraz bi daude, Mhm. mastodon.eus eta Vale. mastodon.jalgi.eus. Mhm. Hoi, Vale. Aukera hori ematen du. bai, orain, arautxo batzuk daude, Mastodon bertan, Mastodon euskaldun hauetan, jarduna nagusiki euskeraz egiteko. Mhm. Baina, demagun, Espainiako beste instantzia eraz, pues, ez zaituzte botako, Vale. Mastodon euskaldunetik, eta, bueno, beste Mhm. auro batzuk daude ere, ba, errespetu pixkat egin elkar, eta, bueno, xenofobia, arrazakeria, puntu batzuk ere, Vale. batean zein bestean daude zentzuratu ez dugu esango, baina horrelako mezu zabalketan azten dana, Hortxe. tokia, Itxiko zaio. bai. Eta alde horretatik, jardun zibilizatu baterako aukera ematen du, ze Twitterrek daukakerra sesio gutxiago ikusten dela han. Eta orduan, Bai. mas euskaldun hauetan ere martxa askorik ez dagoela. Gente inguruan ere bai. Ere bai, demagun ez Bai. bakarrik euskaraz. Twitterren informazio eta iritzi truke gehiago dago. Mhm. Bueno, baina Eta, iritsi. batez bai, ni alde eta sustatu badago ere Mastodonen, Mhm. eta ni ere bai pertsona, baina, bueno, gauzak nola irtengo diran, orain, nahiago nuke, bai, indartuko balitz halako zerbitzua. Oinarriak software librerekin federatutako nazioarteko sare batean, hau da, badauka komponente global hori ere, behar, Mhm. Twitterak eskaintzen diguna, ez? Eta erabiltzaile gehiago etortzen badira, pues, hobeto. Gainera badaude propagandak ere, Twitterak halako erreberendo bezala, bai, hemen nago, baina etorri zaitezte bestera, lagun bat edo beste ere bada horrela, eta bueno, Ea ba. ondo iruditzen zait. Orduan, Euskaren beste sare bat sortzen da, nor? bai, bueno, eta bitartean, Twitterren, erreferendo moduan geratuko gara pare bat, oraindik zoaz bestera. Ederki. Bueno, eta lehen Esateko, bai, aipatu duzu honen harira, ezta? Odon Elortzak, bai. Bueno, aipatu proposatu, zuena, proposatu zuena. bai, bueno, abuztu erdian proposatu zuen, baina, bueno, gaur goizeko artikulu baterako prestatu genuen, pixkat errepaso eginez, ze albiste agertu zian, eta, bueno, kultura ere hor dago, idatzita da, eta antxe bota du, bere arrazoi bideekin. Funtsa eskatzen duena da, e, sozial Europar bat, Europako batasuna, publikoki egin dezala, zan estatu batako Ja. fascistetik, ez? Mm. Eta diona, teknologo edo informatikaren aditu espainol bat, Jaime Gómez Obregón, honek, eta sustatu nahi aipatu ditugu, Bai, eta desmontatu egiten du nolabait, aipatzen duena, ezta? bai, ez du posibletzat ematen. Batetik ikuspegi negatibo bat daukalako, eta Odon Elortzak proposatzen duen moderazioa
eskala handi batean ezinezkoa dalako. Mhm. Mastodon euskaldun horretan, xenofobia ez dela onartzen, bueno, norbaitek txiste txarra ditzen badu behin, igual pasatu leike, baina alako jarduna daukala baldin bada, bidea global batean, Mhm. eta gainera administrazioarekin moderazioa, gainera zer da, boto ematea Europan, Bai. arazoak mila dira. Mhm. Beste, administrazio publikoarekin egindako zerbitzu informatikoen Gomez Obregon, eta demostratzen du bere erantzunari artikulu sustatu, demostratzen du desastreak egin dira. Diru Googleek euki bartzu Europar publiko bat, bilatzaile bat, Mm. gastatu zidan, bat berri ez daki inok. Koaero, ezer bine inok erabili duenik ez daki. Eta hori batetik, eta gero bestetik, Europak ezarritako neurri teknologiko bat ere aipatzen du. Ez utopietara begira, pribatalde Europak zer egin zuen, kukiak onartu beharreko politzen duten, zuk eta ikusentzulek, webgunea bizitatzen dugunean, onartzen dituzu Hori da. Beti agertzen dela, ezta? kuki hauek, nik bai esaten duz. Bai, nik bai. Oso itxura txarra auki barute kukiek ez esateko. Baina tapa ere ez dut. Ui, Bueno, hauek, eta esaten du, privazidadearen aldetik gutxi lortu du. Erakitara behartu gaituzte, egitariek ekimen honekin, gauza bakarra lortu esaten du Jaime Gomez Obregon, eta honetan arrazoi, eta lortu duena neurri. Bueno, orduan, Twitterreko gaitzen bagaitu, Twitter publiko batek gogaituko ez gaituen, egin beharko. Espero dezagun. Bueno, hauek. Gero, ez dakigu nola doala, eta alternatibak izatekotan, itzagon jarri esperantzak Europako Batasunean. hori da. Eta Suizaldera, ez da? bai, hori ere atara genuen, baina udan jarri lege bat irten da, Suitzako lege federal bat, hori da lako bakantoiak eta hola dauzkan herri hori, baina lege federalak software garapen bat egiten baute, euren ekimenez, diru publikoz ordaindu izunen kudeaketarako gauza bat, edo bat okurritu zaitez. Bai, ulertzeko horreixa bai. Izan behar dela, kode publikoa da, software libre izan behar dela. Eta administrazioak jarri behar duela, ordainpeko lizentziarik gabe erabiltzeko moduan. Hau da, ez izunen sistema interneten jarri jenteak erabili izan, baizik eta horre software ere bai, norbaitek propio bat egin dezan, ez? Igual izan daiteke, ere zero. Sistema global baldin badago, udal batek baldin nahi du beste araudi propiorako beste sistema bat erabiliko du, ez berriz ordaindutan dena, baizik eta hori, ez? Eta